Azaltzaitez, espiritua, ta gugana etorri. Zakatzen atxe. Ixi mesedez, bestelan espiritu guztu guren goriz de. Venga, Azaltzaitez, espiritua. Gabon Euskal Herria! Gabon beste dimensioa! Ongi etorri basetxea beste dimension harrigarri honetara. Ni ere beste dimensio batean nago. Entzuten didazu, Txabalotes? Bai, entzute izugu, jantzi. Primeran, arreta paratu, mesedez paratu arreta izan ere, hauxe da gaurko froga. Zuen botere bereziak demostratu beharko diguzue. Zenbat eta botere berezi harrigarriagoa izan, ordun eta errezago izango duzue immunitatea lortzea. Badakizue, atenzion, aitonak amonari esan zion. Ia, neska, Maider, zein da zure botere berezia? nik etorkizun asmaneike. Gaina baraizenek irabaziko eraben aurtengo ligi. Ia, urrengoaren txanda. Amaia, zein da zure botere berezia? Nik pentsamentuakin postreko kutsariak doblatzitut. Eta azkenik, Imanolen txanda. Imanol, zuk ere listoia oso altu duzu. Zein da zure botere berezia? Nik sagardo botila osoa edan dezaket trago batien. Sagardo botella bat? Trago batean oso osorik? Bai, nahi bazu demostrazioa egingo, Bai horixe, hori Euskal Herriak ikusi nahi du? Lagunak, hau bai dela harrigarria. Imanolek, sagardo botella oso bat trago bakar batean edan du. Ikaragarria. Bihar goizean izango duen buruko mina Euskal Herriak ikusi nahiko du. Rubio, iepa la leche, oin bezi botere genio zuzkeak. Ipurde egin, itxorra puskatuko izin, Basetxeko lagunak, ez dago dudarik. Imanol da gaurko fragako irabazlea. Bai horixe. Bere botereak naturala dira, uazemakeko sagarrak bezala. Zorionak, Imanol! Hauxe izan da guztia, lagunok. Eta antzi gabe, hemendikan aurrera basetxoko sekretu guztiak jakin nahi badituzue, zuen kioskoan, el kodigo da jantzi. Bertan, jakin nahi duzuen guztia aurkituko duzue. Agur benur, eta bueltateko naizela egon ziur.